Antzuelako La Mariano azpikoa da baserri hori eta horko eraikina baserritxan ardite isa. Eta bertan, emungo ditugu datozen minutuak izan be, momentu berez isa da, bertako ardixendako. Bueno, Txomin, kaixo? Bai, atzalde. Txominetik, Txominera. Atzalde, hombre, Txominez. Bueno, hementxe ikusten dugu, ez da, hortxe dako etzu, zeuen hartaldia, eta garai berez isak diala, arkumiak eukiteko sasoia. Zelakoak izaten diagun honek zeuen zate, Txomin? Bueno, guretako bastante egun, osea, okupoak izaten dira, o, bintzete egun dana beti, egon bihar atento, ardixeta, eta bai, bastante egun okupo. Gero txoin gu berroa bilimat zela antolatzen duzuen alako egunak, baina, bueno, esan behar da, negu sasoian gauzela, hau da, bilotzak arkumiak jaixoteko sasoia, edo... Bueno, bakoitza bere, baserri bakoitzak, o ardixa euskan, bakoitzak eukitzen du bere, hori, guk, oin, diziembre hasieratik bukaera aldea duku bilotxa jaixotzeko sasoia. Zeratik, gara honetan, arrazio berezin bategatik, edo... Ez, lehen eneru haintxe genuen, gero oin, pentsatu du epoka honetan itxia, ba, ez da, arrazio irik, ba, geuri hobeto tortze jakulako. Zeuen biharren edo almenen arabera, ez, antolatzen dituzu orduan. Eta hori zela programatzen da, esan gure gote, ez? Ba, adaixak aparte ukitze ditu, eta zela ekologikoan guk ezin du izan min, eta ez errein, orduan, botatze jau, ba, gun nahi duk nian eumiak itxia, ba, igual, julioa ziren, ba, diziembre hasi den umiak itxen azteko. Hori da, orduan eukitzen dabe, bos bat hilabeteko aurduan aldisa. Bueno, hemen dira, ez dakit, kamaran entzuten da, baina entzuten dugu be, hor dauzelako danak. Guazen bertara ikustera, bueno, batzela jaixoten dian, eta ze puntutan dozen momentu enten. Bale, bai. Txomin, hemen gauz ontxe bertan, jaixo barrixak dian bi bilotzekin, ez da? Bai. Hau, egin dala, iru bat ordu jaixo eta hori ontxe. Iru bat ordu eta ja holaxe autoria. Eta hau ordu lehen, igual, eta hola dago, ja... Beriala bizkorketan dira, beriala jarten dira... Oso aburo. Hemen gauz, amak bastante lasai dagoz, eta gile normala dan, amak alako lasai... Oitxuta, oitxuta, ja pertsonetara. Eta orduan... Horre zeusen nahi dau. Ezo segurako dau ez da. Bai. Ba, ez nahi nien egun momentu zer. Ozak, zenbat ardi dakotzu, eh? Gu, ba, irureun bat hola eusko danea. Eta aldi bakutzen zenbat arkume jaixoten dira? Ne, gu ditzen du, ba, irureun danea eusko, aurreako arkuma danea. Eta egun da, laro gehi bat, berreun bat egun mila ditzen dabe. Ozak, aldiro orduan, egun da laro gehi berreun bat. Bai. Umi hain, arkuma, ba, berreun da piku, horri dut, berreun da hogei, berreun da... Zer diferentzia da, umi hain eta arkumia... Bate bi lehizkela. Karo. Bate baina hori xokitzen dau bi. Bai, hori horiko izaten da. Bai, bi horiko da dira, bai. Jaixoteko momentua, beha, zelako izaten da, ez dakit momentu delikau badan, bertan egon biharra okitzen dozuen bai edo bai, edo... Ez, bai edo bai, ez. Danak ondo ez dira etortzen, baina, bueno, askok bakarri egitzen da, be. Beti, hoten da, komplikazio matzu, baina... Normalian, bakarri. Eta komplikazioak zelakoak izan? Ba, aldrebes, oker da torrela, aldrebes, abortua peoten dia, danetik pasatzen da. Zan duzu, ez da pinimat egunak estresekoak izaten diala, zela antolatzen duzu eguna? Beti egoten zai adi? Ba, adi, eta gero gabian beba beti oberandu arte, o gero jaiki gabian beba bai, ikusteko aberre ondo daen, eta bolako... Gau, zo, nahi edo zein ez dago jordu jaixoteko, edo zein momentutan jaixo leiki, eh? Eta behin, jaixoten dianean, ze zaintza eskaketan daue, edo zela zaintzen da, ez? Ez, gulen ego, behintzat, erateko, eta behin eraten bat gaue ama, ez dago problema. Azkok igual, etxago eraten, ez dago asmatzen, eta mute jago bibero, lehenengo egunean, o behintzat, errepetik ipini, ikasi da izen eraten, eta behin ikasten duenean, ja salbautu da, baina importantiena, lehenengo orduetan eratia zehoz. Hori da, jaten. Horitza eran da izen, horitza da, lehenengo ez ne hori horre daukala emute joan, ba, dauzko. Hori terri horrean bidau, bai, tripetan da, ez, bestela bilotxak sufru bitxen dago zko. Mali batzutan entzuten da, ez da, amak bastertu ikien txuela edo beste olakoak ikusten dituzo baita. Hemen pasatzen da, ba, eskotan, o, ez da maitxe amak, o, iru jaiotzen dira batea, eta bate bestian amaitxe dago, eta ino bez, holako gauza pasatzen dira. Eta holakotan, ze ikien duzu zuek? Ba, bueno, hor habilidad libre baina, ez, o, amakin sartzen du horteko kuadrau txiki baten, maitxe da izen, o,
o batzutan jeste maitxe. Eta ba, beti beste mati, beste maten ez niak inazte oso, o aukera asko da hortan. Jaixoten da, Arkumia. Zela erabaki jendo zue, zein izan okelatarako, zein izan esnetarako? Agu, urruzak dianak, irue bat horlatzen du beti aurreko, ba, guk elegitzen du, ama ona, o gustatzeko namana, eta besteanak okeletako kentzen ditu. Okelatako izaten dira. Eta epiak, zela izaten dira? Amakin bile bete goten dira, eta gero, amakin bile bete, hola lagatzen ditugun aurreako dianak. Eta bestiak, okeletako, ba, 10-12 kilo inguru hortan kendu ditu. Eta 10-12 kilo, zenba denpora... Iru aste, bestatu bi aste, horri biltzen da. Erabakitzen duzu, bat okelatarako izatea. Ze bide jarraitzen dugu gero horrek edo, nora erbat dugu zuen? Eta nahi saltzen dugu direto, jentzien, zuzenien. Ze horregon da, ez da, enbak adibes, Euskal Nekazarixen batasunak, aurtengo gabonetara begira, bain jau, bueno, badeixa, bertako bildotzak eta arkumiak kontsumitzeko, ba asko, kanpotik etortzen dialako. Zueko olako arazorik... Ez, bueno, ez dugu arazoi, bat okulako, bai, tabernan bat, o restaurante bat erostu eskula zuzenien, eta gero, jentiak eskatzo eskula, eta... Eta, bueno, arazua, klaro, daola. Eoso merke dago batzen, Arkumia... Merkauan, Merkauan, da, balio da bena, tratante emateo saldu ezkerio, oso merke dago. Bai, zezentzu horretan, zenbako ostaten da, bueno, ba, Arkume bate azteia, eta saltzen denakin kubritzen dira arazua? Nik uste dut ez. Ez tala kubritzen. Ez. Baina, bueno, ba, beti gure filosofizia bat ditxaba, Arkumia amaken aztia, eta hori baina, rentabilidade aldetik, ne dudia haukat, rentabilidade. Hori da, ze beste ze modu egon golitzake azteko adibidez. Ba, igual, hautzak egin ama jaztea eruan, ez niak egin dut, bildotxak, Arkumak hautzak egin hazi. Pagatzen dago Arkumia, oin, hogeita marrute moa. Oin dala hogeita marrute... Ogei, o... Bai, ez da higo, ez da? Ez da higo. Hori da, ze hor gaztuetan aurten igarriko ze behin, ala? Entzun dugulako, baser jarra batean dugu esauki. Bai, entzua, isa doble igual isoa eta dana. Txomin, Gabonak pasau barri di askok Arkumia bilotza Gabonekin lotzen daue, Gabonetako jaki moduan, bestela baina badau oitzuria jateko? Nik uste oitzuria gero eta gutxia, eta baita Gabonetan behu, ez dakit, jo igual dan perspektibia, baina lehen gehitzu hau, lehen askok guri, ba, igual, sozidadeako, gero iztoizio honekin kogit, eta jentiala esan juntatzen, asko igarri genuen, porque bilotxe ez da hau zuke txien itxio zula bindako. Ba, hori da, taldian jateko. Taldian jateko da, gehitzu hau, eta ez, bueno, guk ondo saltzen du, bai, daukulako restaurantiak eta jendeak erostu eskulako, baina ez Gabonetako espresamente, bai, batzu bai, baina bestela be saltzen du. Hori da, zuen bestela... Baina ez hobeto, gaizkitxo, antzea. Antzea. Baina esan dugu, ez da, Arkumiak saltzen dituzela, baina zuek gaztaia behiken duzu, ez da, amatxo gaztaiak. Bai, gaztaiak behitxo ditu, gaztai diferentea. Ardixanak bertako... Ardixanak behitxo ditu, bai, gaztai diferentea. Gugitzen du, enerotik agosto alde arte, Ardixan ez niak. Eta gero hortik aurrera, agostetik aurrera erositzen du behitxana eta behitxana behitxana. Behitxana, behitxana behitxan duzu. Eta hori gero, zela bideratzen duzu edo zela... Eku dena merkautan saltzen dut da zuzenean. Eta, ZBP azokaik azoka biltzen zen. Denda eukiko txu, baina bestela azoka biltzen. Gaztaia gure, ozera, fuertea. Ekonomikoki guria gaztaia. Zuek askotan parte hartzen duzue, ongi etorri baserri eta olako programak dauz, baserri mundu esautzen ez da bineiri irakusteko, ez da? Esautzen du, baserrikoak ez garenok, baserri zen zelan ikendan edo ze... Ez to pentsatzena, antzula baten, igual izan lehike, tartian be, igual ez, baina Donosti eta hiri ahonditxan gutxiago, hendi jo. Gentia hau pentatzen dela eroskitxo etorreko da ez nire. Hori, etortzen dian ean, zer da gixen harritzen dagoena, edo zer... Ez da, igual galetzatzu, jode, ba, arti batek ez nire moteko humien bida, klaro. Eta hori, gentiak ez dauka, ba, personen igual. Klaro, hori da, ukibidau... Derri hor, humen bat ukibidau, klaro, klaro. Eta, ba, gauza askotan ikustu dut oso urrin gaela. Garrantzitsua da, beraz, harreman hori... Ba, ikustatzen jaku, eta gaina, ba, esplikau, gure eguneko manejua, zela... Eta ero, hume asko etortzen dugu alo, eta Arkumak ikusi, eta hori guztatzen dugu. Hori apresa egin dugu. Apresa eta hori. Ba, Txomin Alberdi, ezkerrik asko, gauretako tartetxo bat hartziarren, eta momentu berezi horreik irakustiarren, ez? Zegoe, ezkerrik asko.